beste bat. Edo batek bi atera eta... Gabon garaiko kanpainak amaitu dituzte eskualdeko merkatari elkarteek. Bilagunako horien merkatari elkarteak ostegunen egin zuen 300 euroko lautxekeren zozketa. Azken asteetan, herriko establezimenduetan, erosketak egin dituztenek papertxoak bete dituzte euren datuekin eta ondoren dendetan zeuden kaxatxoetan sartu. Denda guztietako papertxoak batu, kaxa handi batean sartu eta lau bolondresen laguntzari esker atera dira lau irabazleen izenak. Zortedunak Ignacio Alkorta, Manuel Bejon, Ane Urroz eta Gloria Zalbide izan dira. Irabazleek 6 hilabeteko epea dute orain, Bilaboneko dendetan 300 euroko bale horiek xahutzeko. Ibarran, ostirale eguerdiz egin dute zozketa. Kasu honetan 100 euroko lautxeke zozketatu dira. Irabazleak Begoña Ballesteros Ibartarra, Maria Dolores Zabalegi Belauntzarra, Edurne Santil Ibartarra eta Asun Bengoetxe Ibartarra izan dira. Zortedunek ostegun eguerdian Kiribil ilapaindegian jasoko dituzte erosketa txekeak.